Ongi etorri Miluzera. Iazki, gomen aritzen gara Miluzen tribuaren berbak eta bar, eta gure tribua. Nik uste nuen, gurea zela munduko Miluze tribu bakarra. Eta? Ez da hala. Aurrekoan, dokumental bat ikusten, badago Afrikan Miluze tribu bat. Ez gara bakarrak. Hemen badago Miluze tribu bat, eta Afrikan beste bat, eta aritu nintzen pixka bat ikasten eurei buruz, eta euren kideak, eta esaterako badute Afrikako Miluzen tribua, Badute tribuko agure jakintxu bat, izena du Kikeke, izena du. Gero tribuko erregina, eta agintari nagusia, Tulaski. Tulaski Bambano, izena. Eta aritzen dira zaku baten bueltan dantzan, eta gero dago izkinean tribuko paliazoa, tonton izena du. Txalo beroa, beraz, Afrikako Miluze guztiei. Entzun, onena zara. Ez da, Jotxalo galdakau. Txonentzat, onena da. Tulaski Bambano, zuekin. Ez que, show bat daukagu gauero. Bai ez da? Oso polita. Libe, Inigo, zuek ere tribuaren parte, nola bai? Libe nahiko afrikarraldi berean, izena diot. Libe, abizena? Libe lop, bueno, badago zerbait hor. Ondo zaudete zuek? Bai. Veteranoen leku hartuta, Eskubiran zuaz. Tribuko, bai. Amizlegira aldi berean beti aipatzen da hori. Baina oso dotore, 169 euro irabazi dituzue. Egia da, iraupena eta aurrera egitea bai, falta zaigu, mai eran dizira apur bat, akaso, finalen bat jokatzea. A ber, Urkarizeko-nak hori ere egia da. Hori ere Baina sokatirak irabazteko daude, Gaur, akaso? Ia ba, animo boikote. Ondo, Asier baina, ongi etorri. Bigarren eguna gure mutilentzat. Deitu digute altxasutik, pila bat dei jaso ditugu. Egun batetik bestera, sofako tela guztiak apurtuta. Bueno. Bueno, bestak beste aurreko finalean batera geratu zineten Asier bainat. Bueno, jakintza hori erakutsita, baina hasierako... Baina ez behar beste. Hori hasierako, bulkada ikasu egin aldaketarik ez egin, hor zalantzak izan zen dituzten, baina ze ondo, Asier bainat, estreinalia Miluzen. Posi, bai. Bueno, bigarren saioa, eurentzat, aurreko programan 606 euro lortu dituzue, Sakurako be hortxe egon ginen, eta ze moduz bainat gaur? Ondo, gogotxu. A ber, errepikatzeko aukera dugun. Oso ondo, baleku honien zauzi horretarako, ongi etorri. Eta tribura iritsi den bikote berri bat, Idoia eta Erik, ongi etorri, kaixo? Kaixo, eskerrik asko. Donostiarra biok ere, ondo zaudete? Bai. Ostora. Ia ba, zuen fitxa pixka bat errepasatzen hasita, Idoia arkitektura ikasi, eta Donostiako bulego batean lanean. Arkitektura estudio bat edo izango da. Hori da. Erreformak. Denetarik egiten duzu, Leku ederra Donosti, Dinot, arkitekturako lanak egiteko. Bai, horixe, zoragarria. Eta horrez gain, marraztu ere... Bueno, artista ere bazara. Hobia. Bueno, Erik, zu berriz, ingenieritza elektrikoa ikasita, orain, irakasle zara. Irakasle, bai. Ingenieritza ondo dago, baina... Ba, irakasle hobeto. Bai, ez da? Eta musikaria, afasia taldean... Bai, ara da, afaxia taldean. Afaxia, ondo oskatu behar eta. Afaxia ze jotzen duzuzu? Nik bateria. Bateri jolea zara? Ritmoak eramaten. Badago, zerbait hemen, Ona. Enriketa, ze ondo, ze estilo, afaxia, gogorra? Bueno, rock melodikoa, raparekin astuta pixka bat. Ondo. Eta bestalde azken datu bat, bueno, ya saio heldua dela Miluzeta, baina bikote dira. Ondo pasatzera aterrizaret, ez da? Bai, zehatzea. Fenomeno, ondo pasa. Eskerrik asko. Ongi etorri guztioi eta txekuek, asteragoaz! Libek eta Iniok badakit hori etorri zien egunin berdin egin genielako, bikote Egia esan, espero nuen beste reakzioa galdakoko begiratu idea. Antxon, hogeita dera zirte dituzu, mesedez, nahikoa. Libek eta Iniok, erantzun eman dasiko gara eta puntuak pilatzen hasteko unea, Afrika, Amerika, Antartika, Ozeania, Europa, Asia. Guazten, denpora. Orozkoko Gabon eta Hango Gabon desberdinak dira. Afrika. 6 lagun hauen artean nordan diena? Asia. Euskaldunok Durango bat dugu, baina eskara bakarrak. Amerikan. Bertako txoko batean sartu zuten munduko herrialderik txikiena. Europan. Ez da itxaso bat izenak hori adieraz dezakeen arren. Antartika. Ozeania. Puntuak lortzeko esan non dagoen Kito eta Kito. Amerika. Ez da erraza hau esatea, baina benetako Siberia ez dago Gasteizen. Asian.
kontinente honen izena gustatu zitzaien dub musikari ingeles hauei. Europa. Asia. Dub Foundation. Bai, ea Europe taldea ere bazela eta horrekin despistatu gara kaso, baina ondo, bidean, 6 asmatuta, 60 puntu! Hasi eta bainat. Hasiko gara, bidaiarik eginda, olako lekuren bat bisitatzea. Gustatuko litzaizuke? Bai, Zein, esate baterako? denak. Denak, batera, Bai. Danak. Ondo, bidai egingo dugu, galderen bitartez, guazten denpora. Izaeraz faltsua izango da, denek zuria dela diote. Antartika. Ase siesta gaur ere, Serengetiko katu handien gora berekin. Afrika. Presioa sartu digu, it's the final countdown dela esanez. Europa. Osondo, Gaztelako Gabrielek aurkitu zuen bertatik paseatzean ari zela. Amerika. Antartika. Benetako deabrua Tasmanian omen dago. Ozeania. Queen musika taldea Ingalaterran jaio zen, Freddie Mercury ordea, Europan. Afrikan Zanzibarren. Urko zentimori gabe joan zen bertara eta 5 milioiren jabe itzuli zen. Amerika. Nemo despistatu eta galdu egin zen. Ozeania. Bai! Sartu da! Sartu da! Polita da, Txintxin diruaren hotxa, 1000 luzera joan nintzen, eta bueltan akaso altxasura aberaztuta itzuliko gara, 6! 60 zuek ere! Bidaiatarik, bueno, bikote honetan hasteko unea, etxetik eta miluza ikusten Bai. batera goten zari nien zein da honena, bizetatik? Bueno, frogaren arabera. Frogaren arabera, ondo, orain elkarlana beharko dugu, Guazen, denpora. Bertan elkartzen dira Timon, Pumba eta Simba ostiralero. Afrika. Munduan barra-barra dugu ibarra. Bat Gipuzkoan eta bestea, Amerika. irakurtzekoa ez den atlasa aurkituko duzu bertan, non? Asia. Afrikan. Kanguruak edo koalak bagina, bertan biziko ginetek ez diurrenik. Ozeania. Zinedine Zidane frantziarra da, bere gurasoak ordea ez. Asia. Afrikarrak. Hegoaldeko Gales berrira joan da, ikastera leire. Ozeania. Eta makarroizaleok non sortu zen pasta? Europa. Asian. Lehenengo gizakiek bertan agertzea erabaki zuten. Afrika. Bai. Bai, egia da, pasta eta Italia nola lotzen ditugu, baina asiatik etorri omen zen. Oso ondo. 5, 50 puntu! Ia ba, Libe eta Inigo, betiko estrategiari eutxiko diogu, edo? Zoragarri, hartu leku orduan. Libe, itxura polita markagailu momentuz, segi dezagun, puntu bila. Denbora. Arratzen hasita. Arku bat, hortzadarra. Bai. Oso ondo. Erreka bat, mendi bat. Bero, bai. Artian, arana, erreka arana. Zer da hoi? Oso ondo, venga. Ez dut ulertzen. Baiara. Baiara, lepoa. Ez. Jarraituko dugu. Oso ondo. Kostaldea, erreka bat da, ez? Pasa. Libe. Kantantu, kantaria, dantzaria, Oso ondo. Shakira. Bai. Bikain. Waka, waka. Bestela bestia saiatu, baina beste nola baita edo. Vale, mendia dia, erdin aran bat dao. Baina konkretuki zer da hori? Meandro bat ez. Vale. Eira, Venga, non ondo. dagoen alegia? Vale. Pirineoak dira. Ez. Hor, Alemanian, Ondo, Libe. Eskandinavia. Fiordoa. Fiordoak dira. Oso ondo, Libe. Ikusi egin dugu, Baina denbora pasatakoan. Eta aldi beran Inigo nahiko lan bazuen, bere bikotekidea Shakira ere badela guri asimilatzen. Oso ondo, Libe? Bi berrogei hau pasuak. Hasierara ikusiko genuke gustora, dantzan. Banoa. Guazen ba, hartu lekua. Horretan etorri da? Eta ea patuak ala nahi duen, dantzaren bat. Ikusiko dugu. Imitzioka, denbora. Abeslaria, Alex Arduiz. Sekulakoa. Ze poza, jode.
edalontzia, batidora, zukua, laranja zukua, Aipatu dituzu, osagai guztiak, bainat? Koktela. Ez. Goiara, ur limoiura. Egon zara, Espainia, Italia, Frantzia, Segi behira. Herbereak, Holanda. Ez? Ondo dago, Nola da? Badakit. Hori. Dinamarka. Ia. Bai, zukua batitu, ura edan. Esan duzu hitz bat horre? Ur botilla, martxak, jetzi, Bai? esprimitu, zukutu. Zer edaten dau? Ura, pajitatik zukua. Ez da zukua, ez da zukua. Esnea, kolakaua. Zer da Kolakaua, esnea, Esan duzu baina? Papilla. Batido, ba? Irabekia? Esan duzu batidora. Bai? Batidora batekin. Bitxia izaten da proba honetan, zukua eta ez. Tanik 10 segundura. Zukua? Saiatu, ez da erraza, Badakit informazio asko dela aldi bere, baina gogoan izan hori guztiak eta bilatu beste bide batzuk. Ariketie oso politxe izan du ikusteko. 40 puntu bau bazuek. Egia da. Aztu zaigu hori ere, Shakiratik gale sarturi da pasagara, Asier. Claro. Dotore, Idoia Erik. Bai? Garri. Arkitektua izanik, ikusi dute jaski hemen arrazio esa polita ikusiko ditugula. Ia ba, animo, demora. Bizikleta, patinetea, patinete elektrikoa. Osondo. Futbola, Bai? Bai? futbolaria, gola. Bai? Gola sartzen duena, pitxitxi aurrelaria. Aurrelaria, oso Bai. ondo. Orain, marrazkiak. Edalontzia. Bai? Ze teknikoa, sekulakoa. 50 segundo, Badakizu zer den, Idoia. Ja. Ez dizu jartzen zer dan? Hor. Maia, alfombra, kaxa bat. Lasto fardoa. Ondo hori da, Baserria. Ia. Meta. Eraikina. Dorrea. Zabaia. Venga, zer da Atikoa. Atikoa. Bai. Teilatua. Hortxe? Teilatua? Torri. Ez da teilatua bez. Zabaltza azotea bat. Zotea. Bai. Otea. Urbildu gara, Urbildu gara, oso ondo. Beste bat zen ipurdiko bat marraztea. Otea. 60, hau pasuek. Badator gure 3. proba hitz eskutua, eta hemen puntu asko pilatzen dituzte, eta batez bebiltzen dituzte eskutatutako hitz hauek. Nordu emaira? Ino. Inigo hartu leko mesedez. Bortxe, markagailuetan ia berdinketa, 3 daukagu. Zarte dan, denpora. Argia, Itzala. antzekoa. Gerizpea. Argia, Iluminazioa. ez, Iluntasuna. kontzeptua. Iluna. Bai. No. Arbolean, Ostoak. soka, Liana. paso. Goiza, Arratsa. luzego, Gaua. ondo. Arratsaldea. Hori bai. Paso, erosteko, Denda. Bikain. sozialista, Mugimentua. Kontseilua zen. Ondo, nabari daia, kodeak ondo barren duta ditugula, Aurrekoa ondo, eta oso ondo. 80 puntu, bikote! Haupa! Asier, da bainat, altxasu arrantxan orain, norduen. Ni. Bainat, hartu leku mesedez. Bortxe,
Berotze ariketak, eskuek berotu barik, Asier ezin da pentsatu ondo. Hori egize da. Berotu. Hori egize da. Guazen denpora. Kotxea, Gurpila. manuala, Automatikoa. Oso ondo. egon, Juan. seguru, Sinonimoa da. lurra, Zerua. erdian, Magma. bira, Saturno. paso. Pixua, Barkatu. pixua, Ariña. Oso ondo. pentsamendua, Bota? Motela. lengoa, Kristianismoa. Oroitzapena. Torri, oso ondo. Oso ondo bainat. Oroitzapena zen, baina, bueno, Elizari kritikatxo bat, hortxe... Oparitan, antxe joan da, Zuk ere oso bizkor, 2, puntu! Ziteria eta Erik, zegoen txandaran, hitz eskutuak datoz. Ibilizari ez lan? Bueno, entrenatu dugu pixkat eta... Afari egiten da batek. Arrautza, tortilla. Epa. Guazen, nordu baira. Ni joa. Erik, hartu leko mesedez. Baia, bizon artien harintasuna be, badagakue, txanda pasa, hor trabatzen magara. Sorte hon, guazen denpora. Sua, Ura? fosforoa, Paso? piztu, Pospolua. Oi? paso. Galdetegia, Testa. galetik, Azterketa. aukerak, Inkesta. Oso ondo. galtzailea, Irabazlea. bitxia, Arria. normala, Sinonimoa da. Bai. zu, Emakumea. zu, Ni. Bale. pa, Muxu. Ondo. Pa eta musua sinonimoa baitira ezin ontzat hori eman. Baina zoragarri, gehiago da. Amaiera aldera, hartu du ikutu erromantiko bat ere. Zu, ni, pa, musua. Zita bat zirudien. Zoragarri, 80 puntu bikote! Gogoa mandit alde egiteko, utziko ditugu bakarrik hemen, ez da? Zita bat da. Zita bat da. Iluzeko zita Zita bat da. da. Ikos ditzagun markagailuak, 180 puntu. Gauta izartea urnietan. Altsasun 140 puntu. Donostian 180 puntu. Ze lehiak ideonak, Oi? Triboren berbak. Erabaki horrak. Betiko moduan, errebote jadi, puntuak urrezkoak dira kasu honetan. Guazen libe, denpora. Erreprimitu, norbere burua kontrolatu. Ridatu. Taldea, multzoa. Grabela. Erreprimitu, norbere burua kontrolatu. bridatu, Taldea, multzoa. Pantika. Zer? Erreprimitu, norbere burua kontrolatu. Bridatu. Taldea, multzoa. Elia. Zerga, beskoitzen. Petzeroa. Erreprimitu, norbere burua kontrolatu. bridatu, Taldea, multzoa. elia, Zerga, beskoitzen. grabela, Pizgarria. Abizaria. Bai. Nahiko egin da, erreboteak gehi bat. 30 puntu bikote. Asier bainat. Puntuak behar dituzu oraindik. Asier, guazen denpora. Aula, makala, ainoan. Txantxana. Aula, makala, ainoan. paparoa, Atxekadea. martzupea, Aula, makala, ainoan. Idoia? Paparoa. Atxekadea. Axampa. Sosa, txampona. Gaiona. Aula, makala, ainoan. paparoa, Atxekadea. axampa, Sosa, txampona. txantxana, Libe? Aula, makala, ainoan. Paparoa. Atxekadea. Axampa. Sosa, txampona. Nekatu.
Ondo, errebotean bi harrapatu dituguta. Ondo dago, bikote, 20 puntu zuentzat. Hirugarren taula. Idoiarik. Zartean, guazen denbora. Gezurtia. Oiartu. Oiz. Gezurtia. Elezuria. Lastana. Fereka. Xera. Kopeta beltza. Bekain iluna. Negar zotina. Txipa. Lehortu. Eiartu. Maltzurra faltsua, araitz betelun. Kamuflatua. Bihurritu Elgoibarren. Trukatu. Haupa, zuek. Urrezko puntua goiek, Bai. Urrezko taula, 100 puntu, bikote. Markagailuak! Lehenengo pasea da gero. 200 puntu. Libete Ñigore markagailuan. Asier Beñat, 170. Idoia Erik, 290. Asier, Beñat. Altxasuarrak oso ibilbide epikoa zuena. Kristona. Egia da, iritsi, lehenbizikoan finaleratu, Ez erantzun irabazi. zuzen bakarraren faltan, zaku hortxe laztandu baina irabazi ez, eta bigarrenean etxera, egia esan, Alolos. ibilbidea ikusgarria izan da. Bai. Zuek gozatu duzue? Bai. Penaz, Eixiago gozatu nahi? penazuagoan. Bai. Baina, etorri zaigu gora, berritxarrakek bazuen letra bat, pasioa da hemen exigitzea zilegi den gutxieneko hori, ze pasioa, Asier? Bai, kristona. Eman diogu saioari, Bai. Sekulakoa eta eskertzen da, benetan. Asier Beñat, eskerrik asko ze bizita ona zuena. Segi horrela, bikote, mila esker! Eta aurrera, bigarren fasera egin aurretik, zazpikitxo bat, bai? Zazpikitxo bat. Twitterretik iritsi zaigu, zehazki Ainara Lei erabiltzailea partekatu du gurekin. Atera da, paseoan, mendira joan da, Ainara Lei. Eta kartzeltxo honekin egin du topo. Zu hartzeko arriskua. Pixka bat ere, bai, Hori ikusi da, etorriko da norbait ni hartzera, nola hartzena norbait? Etortzen zaigu burura aukera posible bat, baina, bueno, polita, zeberak ere buelta mandio, esan du, aukeran nahiago zu hartzea baino. Nara, lei, Poesia, txalo, ero, Poesia, haupa. Ona, zeretik hasiko zara? Hasiko gara? Esaten zabiltzelako. Nola hartzen da baten bat galdetu honeri? Zuek, Zu hartzeko, klaro, hemen gabiltzu nobizio tartik. Niluzek ere zu hartuko du martxa honetan. Epa! Bueno, Libe Ñigo, ondo. Zelkatuta hor raportxu larri, Idoia Erik, lehenengo fasean lasai. Oño, beto. Oin lasaiago. Zelkatuta ja, beto. Hau pasuek. No. Bai, Miluze berezia, bikoteen Miluze. Imaginatu, egin dezakegu hori, Definizioak, aukeran, Libe nahiago, ezta? Bai, venga, gozen, demora. Dutxako txorrotako ura beroa bada, sortuko dena. Lurruna. Bai. Lurrunik botatzen ez duen larrun mendiko ibilgailua. Rena. Sondo. Bagoia garrastaka eramaten dituen trenaren atal motorduna. Lokomotora. Zehazki, bai, ondo, asmatuko zenuen. Tutu itxurako pasta. Tutu. Makarroia. Eta Andaluziako abanintz Rozio nintzateke. Intza. Hemen intza, oso ondo. Ura gabe nekez irekiko genituzke ateak. Hemen zazita, Bai, Hori. Nalo zen zai horri? Maiatua, Ez da imintzio gata, pena. Maratila da erantzun zuzena. Burua adimenaren egoitzatzat eta almentzat hartua. Garuna. Baionako kaleetan iskanbila egundoko zalaparta. Barrabasa. Ez. Trabasa. Arrabotsa eragiten dute. Arrabasek arrabotsa. Hasi gara, engranajea martxan jartzen berriro, 660 puntu. Idoia eta Erik. Lehenbizikoz, definiziotan. Aritu zarete, pixka bat begira edo. Bai, ikusi ditugu batzuk. Definizio batzuk, ezta? Iztegian eta. Iarren aplikazioa bajatu dugu, gero eta irakurtzen gabiltzen. Nabaritu da dile orduan, Idoia, denbora. Barnean, jaki bat tartekatzen zaion ogitxoa. Ogitartekoa. Ondo, askok gorputzeko atal honi begira pasatzen dute bizitza osoa. Zilborra. Zezenen pizgarri lotxatutakoen larrua zala. Lotxatutakoan? Gorria. Gorria, oso ondo.
Quasimodo ezaguna egin zuen gorputzeko atala. Konkorra. Bikain. Adinduna edo aginduak ematen dizkizuna. Nagusia. Nagusia. Puntaren puntan egon ostean askori datorkiena. Puntan zaude, eta gero dator. Zer dator gero? Eta gero? Gainbehera! Cristobal Valenciaga museoan mordoa ikusiko duzu? Arropa. Bai, eta lanbide bat izateaz gain uraren gainean bizi den intsektua. Narrastia, ez? Lanbide bat da? Zapataria. Zapataria. Bai. Errekadan iten ikusten dira. Ondo, beste 6, beste 60 puntu. Zauek erantzuten da pentsatzen hau naiz, nola ezagutuko ziren zuek klasien? Ezta? Libe eta Inigo bai, klasean. Ideietarik zuek non? Gu gaztetxean. Oso ondo. Oso ondo. Bate barran turnoa egiten. Hola, Bai. Etan? Bai. Ni barran turnoan trastea eskatzen. Bai? Zer nahi duzuta? Zurekin joan. Listo, Listo, Bai. Bueno, listo? Momentuz. Gero beste bizkat. Orain eroglifiko batzuk, hori bai. Libe Inigo, guazen, denpora. Lehenengoa. Ezin du gainetik kendu. Kilra... Vale. Kilra da. Kil... Baiak, eleken du. Kiratxa. Ikain. Hona ikusten dituzue kilkerra, jirafa eta bildotxa. Silabaka banatuta eta bakoitzetik basilaba bat behar genuen. Kil, eleken duta. Kiratxa. Oso ondo. Zora garri. Bikain. Ja... Trikimailu guztiak hartuta, Libe Inigo, Ja, gure erogli hori Erogliok, bai, alere etengabe trikimailu berriak asmazaitu, eratzerne. Bigarren eroglifikoa, denpora. Noiz, jasoko duzu. Ogel, logela. Oso ondo. Lego bat istilduan ogel, orduan irakurtzen hasten gara, logel eta la nota, logela. Oso ondo. Etxean logelak eta txukun, ondo jasota? Bai? Non bai? Nik bai. Nik bai. Nik bai. Nik bai, kontuz, Eskutxua da hori, Nik be bai. Zuk? Nik ez egia esan. Artisten logelak. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Izugarri gustuko ditut. Parro. Hiperbeteak. Oso ondo. Wow! Pitxer bat goizen. Tegisa pegaitxik aldatu. Piper eta beteak, hor. Markagailu ere beteta, 80 puntu! Guri pitxer beteak ere guztai dezigu, Bai, hori be bai. Ustutzeko gero. Bai, pentsatzen hori, tegisa da, txe. Bai? Testeta, tza. Za. Ta tese, txi. Dinot, soinuek. Ados. Bale, listo. Hori esan da gero. Apunteak? Apuntatu? Hori esan da gero. Jallo egin dezakezuela, zai? Beti ikasten baita zerbait, ez da? Zego, eroglifikoetan. Ondo, etxetik ondo. Zetik ondo, Bai, hau da, gustatu edo ez, ezta? Bai. Eta orduan gustoko ditugu. Gustoko bai. Bai. Erto, gure klubeko estari orduen. Idoia Erik, lehenengoa denpora. Krokodiloak ere badira. Narrastiak. Bale. Wow. Zoioren ikurra, na. Ra, jainkoa, narra eta aztiak, Z eta S aldaketa hori eginda, narrastiak. Oso ondo. Ona zarete, bai. Lehenengoa bai? Bai. Ia bigarna, denpora? Uretan ikusi ditut. Peli, Bai? Peli? kanoak. Bai. Uretan ikusi ditut, irakurtzen hasten gara. Bruce Lee. Pelikanoak. Pelikanoak, oso ondo. Polita. Bikote guztietan dago bat Oso ondo. ona dena eroglifia. Bueno, Idoia, dizira egiteko aukera daukazu, hirugarrenean, Idoia Erik, denpora, hirugarrena. Nork jandu azken? Kalea, pista, Pista laburra, Pista laburra? Pista motxa? pista motza. Pista? Ondo azken? Orjan. Pista txoa? Bai, Ikusi, Idoia! pista handia eta pista txikiagoa. Pistatxoa behar genuen. Ederto, pistatxoa. Azken aukera baliatu eta dizdira eginda. No. 80 puntu, bikote. Bioi. Elkarlana, berriz ere. Martxan jarriko dugu. Miluzeko eskua hemen da. Komodinak puntua jokoan. Libe Inigo, zuentzat lehenbizikoa. Eta enuntziatua.
inoiz ez da berandu ondo abesten hasteko. Alegia, abesteko moduko zerbait da hau. Zoi. Guazen ba? Zenbat film egin ditu Meryl Streep aktoreak 75 baino gehiago edo gutxiago? Gehiago. Zuzen? L, letra, askatuko dugu. Aurrera. Zeinek irabazi du Durangoko azokako aurtengo sormen beka Jonander Urrestik edo Erika Olaizolak? Jorander Urrestik. Osondo. Bokala? Hirugarren erronda. Nondik kontatzen dizkigu azken berriak Olatz Simon kazetariak? Paris, Londres? Londres. Kale. Eta Idoia eta Erikentzat errebotea, nondik kontatzen dizkigu azken berriak Olatz Arrieta kazetariak? Londres edo Brusela? Bruselatik. Bikain. Bokala ere askatu dugu. Eta abesti bada, Inoiz ez da, berandu ondo abesten hasteko hala dio enuntziatuak. Laugarren errandara salto bikote? Bai. Ozen ba. Bilbo bus autobusetako zein autobus hartu behar duzu Deustutik Atxurira joateko 11garrena edo 88garrena? 88. Eskotxo dira, autobusak, errebotea. Altza garros. Donostiako zein autobus hartu beharko duzu Altzatik Errosera joateko 25 edo 13? Ota? 25. Idoia, Erik, zuena eskua berriz ere. Eta bosgarren errondara salto. Non jaio zen Sara Kozar aktorea, Ordizian edo Donostian? Donosti. Ordiziarra, Sara Kozar. Libe Inigo. Non jaio zen Candido Uranga aktorea, Zumaian edo Tolosan? Zumaian. Eta bere ahotsa ere. Kostata, P. Letra askatu dugu azkenean. Bost erronda erre ditugu ja. Ez dakit Libek kantuan hasi nahi duen. Libe? Segundo bat, Segundo txiki bat. Bueno, gogorarazi beste bost erronda geratzen direla. Puntu batzu banatu ditugu. Komodina ere banatuko dugu akaso. Libe, askatu nahi duzu esaldia? Zorduritasun, Bai. Bai? Venga, bai. Ba, ozen, poliki eta argi mesedez. A la pícula tumpa iré, errespun de la pícula tumpa. Posible da? Bai? Bai? Bai, horixe! Zuzen! Osondo! Eta kale egiteko aukera asko zegoen, letra asko tartean, eta denak zuzen esan da. Haupa zuek. La Ondo. pikula tumpa ire. Idoia Erik. Vale. Bueno, Gabon kantak lehenbizikoak ies egin digu, baina euren azen hau ofizialki zuena da. Esku hau zuena da. Ea komodinaren lortzen duzuen. Eta enuntziatuak honela dio. Hartu aterkia beharko duzu eta. Bueno, ba, lehenbiziko erronda. Zerk ematen dio beldurra astrafobia duen pertsonari? Planetak edo ekaitzak? Planeta. Eta zuzena errebotea. Zerk ematen dio beldurra efebifobia duen pertsonari? Gazteak edo sugeak? Gazteak. Oso ondo. Bokala askatuko dugu. Hasi gara. Urrengoa. Zein mendi altuagoa, ezkaurre edo txamantxoia? Horre 2000. Txamantxoia. Rebotea Idoia Erik. Zein mendi altuagoa, txindoki edo aizkorri? Aizkorri. Oso ondo. T. Hirugarren erasalto. Non dago Izurtza, Bizkaian edo Nafarroan? Nafarroan. Ibeinigo errebotea, non dago Deierri, Araban edo Nafarroan? Nafarroan. Hori bai, oso ondo. Eta ene letra askatuko dugu. Berba oso batek Hartu aterkia beharko duzu eta... formatu du. Saldi hau ere kantatzeko modukoa da, Ez bada. Aurrera salto? Bai. Bai. Zein kirol egiten du Odei Jainagak Xabalina jaurtiketa edo altuera jauzia? Altuera jauzia? Ez? Rebotea. Zein kirol egiten du June Quintanak? Disko jaurtiketa edo ultramaratoia? Disko jaurtiketa?
Hori bai, oso ondo. Ka. Beste berba oso bat ere. Euria Irakur aipatzen dezakegu. data. Aterkia nolabait. Askatu nahi duzu esaldia, bikote? Edo aurrera egingo dugu? Aurrera. Aurrera ba. Zein da Belako musika taldearen abestia? Marinela 2017 edo Marinela 2019? 2017. Zuzen? Bokala. Eskatu dugu. Geroz eta gertuago, eta geroz eta argiago esaldia, lehen larri zineten, ez dakit azken hauekin ja... Askatu nahi duzu esaldia? Ez. Aurrera ba. Goazen, telesaileko zenbagarren denboraldia estrenatu da urten, 8. edo 9. 9. Erre? Nuke goiko lerroa argi dagoela oso. Bekoan, zalantzaren bat. 3 erronda. 4 erronda. Falta dira. Idoia, askatu nahi duzu? Ia ba. Zenbat biztanle ditu Elgetak, 1.500 baino gutxiago edo gehiago. Gutxiago. Oso ondo! Bokala ere askatu dugu. Interesgarria. Eta uste dut Idoiak askatu nahi duela. Edo Erik askatuko du. Bueno, Bagozen eta argi mesedez. Tantarik tanta, euriak kanta, odeia zutik eta erreka etzanda. Zuzen ote da? Bai, oso ondo! Oso ondo! Komodina! Zola, Harri! Ondo! Eta giro orekatua nolabait komodin kontutan behintzat eta puntutan ere bai, Libe Inigo, 200 puntuta komodina. Idoia Erik, 210 eta komodina. Oso ondo! Bortxe, gure lehiakideak ez trebeak diren erakusten, bai jarraitu egingo dugu zeregin horretan, sokatirara goaz. Libe Inigo, zeuek hasi. Iaia berdinketa, markagailuetan, adi, erantzutea bere bizikoa izango da. Goazen, sortze on denpora. Zumaiako zein dantzarik sortuko du ballet konpainia propioa. Paso. Lucia Lakarrak, Bobidoen familiako zein aberek egiten du transhumantzia. Ardiek. Ardiak, oso ondo. Idoiarik, zeuen txanda, goazen denpora. Zer aztertzen du mikologiak? Onjoak. Bai? Libe Inigo denpora. Zein da kolore nagusia WhatsApparen logoan? Berdea. Bai. Idoia eta Eriken ganagoaz, denpora. Nor da emakumezko atletik futbol taldearen entrenatzailea? Inigo Juaristi. Irai Iturregi, zenbat urte bete ditu Bilbo Zarra Euskaltegiak? 30. 50. Zenbat jokalariko langa gainditu du egunean behin jokoak? 60.000. 200.000. Zein Britainiar agintarik zuen burdin asko dama goitizena? Margaret Thatcher. Bai. Loita bat puntu. Aldu ditugu, Komodina erabiltzeko, bueno, aukera polita zen hori. Libe Inigo gogoan izan zuek ere. Ligete Inigo denpora. Zenbat urte bete ditu eusko monetak? 5. 10. Non izaten da idazleen biltzarra Pasko astelenez? Paso. Saran, zein hilabeteri esaten zaio jorraila? Apirila. Oso ondo. Idoia Erik, zeuen gana gatoz, denpora? Zenbat da 89 herena? 53. Bai. Libe Inigo denpora. Gorriaz gain zein beste kolore du Baraingo banderak? Txuria. Oso ondo. Idoia Erik denpora. Zein koloretako jaka jantzi du John Ramek Augustako Mastersa irabazita? Berdea. Bai. Libe Inigo lehiak jarraituko du, zeuekin, denpora. Nongo Olimpiar jokoetan parte hartu zuen Jose Luis Kortak? Atenasekotan. Mosku, aprileko zein egunetan ospatu ohi da nazioarteko liburuaren eguna? 23. Oso ondo. Ondo ari gara, 51 segundo, bi taldeak ere komodina oso estu eutxita. Erabiltzeko dago, badezpada. Idoia Erik, zeuen gana gatoz? Denpora. Zer erakusteko pedagogia da ORF metodoa? Komodina. Musika, solfeoa. Ez da metodo txarra, komodinarena ere, denbora geratu da. Norabide aldatu, Libe Inigo, beste egiteko aukera dago, Bikote denpora.
Nork irabazi du aurten Euskal Herriko txirrindulari itzulia? Roglic. Ez, Binegar. Osatu atxotitza, bide luze eta pausoa, Motz. labur. Zeri buruzko aldizkaria da, 74an sortutako Eluiar. Zientziari buruz. Bai, zientzia eta teknologiari buruz. Zer duen erabili nahi eta hortxe dago komodina oraindik. Tira, 23 segundo. Idoia Erik, zuek komodin faltan, zuzen erantzun behar dukazu, derrigor. Guazen denpora, zein herrialdetan gertatu zen korralitoa? Argentinan. Bai. Libinigo denpora. Zein da floretea, espata eta sablea darabiltzen espata joko eta kirola? Baina. Ez grima da. Ja. Idoia Erik aurrera egingo dugu, komodo egin barik geratu zarete guztiok, eta azken segunduak, denpora. Zein idazle Gipuzkoarrek jaso da aurten, Bianako printzea saria? Bernardo Atxagak. Dolores Redondo, zenbaki ez gain zer daramate matrikulek? Letrak. Bai. Azkena, denpora, zein da astronauta hitz anglosajoiaren baliokide sobietarra? Kosmonauta. Kosmonauta! Tira, guk ere alako espedizio bat abiatu dugu, lurrera bueltan, Libek eta Iñekok. 153 puntu, Idoiak eta Erikek 257. Libe eta Iñigo, hortxe, sokatiran gaur bezin, baina gustora, itxeroten dugu. Urbil, baina. Urbiltzen dara. Urbil da bilena iristen dala ere, eh? Ja, ba. Hori be bai, eh? Segi Ia ba, hurrengo ja. esertatzen da, Oikote. lau pasuek! Idoia eta Erik, ja pixka bat agortzen ari dira txaloak ere, behar dute eurek ere. Eletxalde Institutua Galdaka guazen! Bere ere vitamina bizka behar izaten dute. Oso dotore, Gaur iritsi, gaur ezagutu dugu elkar, nolabait, eta finaleraino, 257 euro. Zuena dira. Bertarako, bide batez? Bueno, zakua irabazizk gero furgoneta. 257 eurorekin, gurpil bat egon. Vale, manta bat. Bai, Manta oso on bat. Furgoneta bai, ez zuek ere Euskal Ametsarekin bat egiten duzue? Bai, hor gabiltza guzia. Garri, Ametxo horren bila, zakuan. 16.089 euro! Osondo! Furgoneta erabiliren bat, 16.000 eurorekin. Kamperizatu gero. Bai, lortzeko moduan, eta 200 pikurekin, bestak itxaste buruk pasa, lekuren batera, gertuen. Bueno, izan daiteke, bai. Eskalada egiten duzue, bai batak eta bai bestiek. Bai, pixka da bai. Ez edan behin. Ibiltzen zarete? Holan Euskal Herriko parajeren bat, leku ederren bat, gustuko duzuena? Bueno, Biaizpetan egon ginen duela hilabete bat. Oraino? Ez, baina alboan, ez, horrez. Horretik ez, hor inguruan. Bueno, itxagorren dut, Hernanitikan, Estela, Aritxulegitikan. Eta bertara hurbildu eta ikusten duzue, lehiotik, paisaia. Bai. Ikusten dituzue zingirak, lakuak, Bueno, mendipien. bai, zein daiteke. Adi, gaurko eremuak, ia lagungarria den. Nafarroa, Lapurdi eta Araba. Euskal Herriko aintzira Urmael eta Urtegietara. Joango gara, zingira eta laku hauek zein herrialdetan dauden, asmatu beharko duzue, Nafarroan, Lapurdin, Araban. Zorte hon, Idoia Erik, 1 segundo, tempora. Muriskot. Idiarik ez. Idiarik ez, Lapurdi. Lapurdi. Arrokesko aintzira. Nafarroa? Araba. Idiarik ez, Araba orduan. Araba. Nafarroa hundia da, Urrunagako urtegia. Nafarro. Albina. Idiarik ez. Ezakit, venga, Araba. Ba, Uribarri Alboako urtegia. Zenpereko aintzira. Lapurdin jarriko. Bai, Lapur. Sobron. Sobrongo urtegia. Sonkuritza. Ah, ya está. 16.089 euro hoiek jokoan daudela. A ver, Arrokesko aintzira. Goraraziz. Nafarroa, Lapurdi eta Araba. Aldaketarik egingo dugu? Baina, urruña elitzake... Aldatzen dugu? Egingo dugu aldaketarik?
Ez dago aguargi. Bateria argi. A ber, urruñarekin... Hoi, segundo, aldaketarik egingo dugu? Baina, ez dakit. Arrokesko ideiarik ez, Albina ideiarik ez... Ba, usten dugu. Horrela utziko. Utziko dugu. Horrela utziko dugu. Segundok agortu bitartean, hemen txekongo gara. Begira, egin dugun obrari. Eta... bat... Zero, denpora. Uribarri Ganboako urtegiragoaz, hasteko. Leku ezaguna da. Euskal Herrian. Araban dago? Sobrongo urtegia? Osan dago? Ibarri Ganboako urtegia, Zuia, Gorbei aldeko izenbereko udalerriaren ertzean dago, kokatua, eta Sobrongoa berriz Araba eta Burgos artean Ebroren urak jasotzen dituena. Zenpereko aintzira. Izan gara, Zenpereko aintziran? Bai. Apur bat. Herri urratzen baten, Bai, igual. aspaldian. Zuetan. Lapurdin. Horixe, eta zenbat, parranda aintzira horren bueltan, 12 hektareako eremua duen aintzira artifiziala hain zuzen. Arabara, buelta eginda, Albina bertan. Zuzena da? Bai? Lukakia. Gazteiztik 9 kilometrotara dago. Albina. Araban pila bat jarri dituko. Baina horrengo jolazte dut ere. Arrokeskoa... Euskal Herriko aintzira urmael eta urtegiekin. Gabiltz. Bai, proportzio bat. Jolasean, Aldatuko dugu. Bai. Aldatuko dugu Arrokesko aintzira Nafarrora. arrokesko aintzira, Nafarroara. Mango jot. Egin dugu, aldaketa. Ba, Nafarroara joan bitartean, Lapurdin geldiune eginda, Muriskot, zuzena da? Biarritz eta Bidarte artean dagoen Urmaela da, Muriskot. Arrokesko aintzira, Nafarroara ekarri dugu. Trukaki erabilita. Aldaketa zuzena izan da? Aldatu bai baina Lapurdira, aldatu behar zen, eta Urrunagako urtegia Araban, aupazuek! Baina busti gara bikote eta ondo busti gainera, ondo idoia erik, berrondo €50 gaur bertan iritsi da. Urreman gehiago, segi horretan. Aupazuek,